Eskerrik asko, Peru.
Zenbat urte Oskar Martínez? hartuko zuen. Bai, bai.
Eta zer dudan, normalitatea, bueno, tranquil. Eso. Eros un poco tomado. Eso. La sierra la voy a Ah, bai, vale. Vale, ondo dut ondan, Bai. Baina grabatzeko pastian dira, momentu batzutan. Bai, zeraki? Vale, oso ondo. Ba, aprovecho hori gutxo bat txeko. Aha. Gero dian da guria.
zela burdinola koloria, kola, txurixa eta urdina eta karrileiko. Txurixa gorrixa ez. Vale. Me suben. Bueno, sauan, ez? Bai, entzun dozala. Neko, zuba bati zubero partidua? Bai, horrengua? Bai. Porque ni aguzunda, atozuna eta azarteko etorri, eta taldio barra bota, pausos. Eta justo doan hori itxe, eta eskerra pero etorri dela, ze... Ez da, hasieran arazo problema, ez da. Hau zeuan hemen, eta egon da, dana aldatu, eta azkenean esan da, aldatu duguna eta hasi egitzen. Baina markadora ez da, gutxiamen jasoan,
Thank